Estitxu Zabala naiz, esango dugu kazetaria eta arraunlaria naizela, eta donostiarra naiz izatez, baina orain Hernanin bizi naiz. Bai, nik daramatzat, uste eta aurten ingo ditu dela 9 urte, Irutxuloko Hitza aldizkarian lanean, hemen Donostiko tokiko egunkaria da, euskarazkoa. Hainbat transformazio edo aldaketa izan ditu eta momentu honetan astean behin argitaratzen dugu, ostiraletan, astekari gisa, 16 orrikoa. Eta, komunikabide txikia izanik, denetik egitea tokatzen zaigu egia esan, argazkilari, kazetari, maketatzaile, eta, azkenean ikasteko eta fintzeko balio izan dit, kazetari gisa. Eta gaiei dagokionean, esan dezakegu, daramatzat urte xente kirolen ardura gisa edo, baina, azkenean Donostin gertatzen dian gauza askoren inguruan idazten dut. Gehien kostatzen zaiana askotan izatea gaian bertan sartzea, ez? Askotan egunean zehar gai askotan murgildu behartzea, egun batean tokatzen zaizu gauza bat eta zidaztea, hurrengoan beste gauza bat eta ez agian zer ikusirik ez duena. Eta, askotan hori da, ez? Zuk gaia zure ganatzea. Izaten da, eta gaia agian hasiera batean ez da zure gogokoa izango dut zuri dituko, baina askotan, espero ez duzun gai batetan, gero sekulako interesa sortzen zaizu, eta kurioso iruditzen zait gure lanbide honek dituen halako kontuak, ez? Eta aztu zait bigarren. Niri gehien gustatzen zaidana, zalantzari gabe da elkarrizketak egitea. Pilo bat gozatzen dut, jendean historiak entzuten, galderak egiten, azkenean ez gara kontuatzen, baina pertsona bakoitza gure barruan historio bat edo historio asko gordetzen ditugu, eta hasten zen entzuten batak egin duena, besteak egin duena, eta askotan ez gutezea sentsazioekin etxea. Nik hau izan banu edo bestea, eta azkenean ikustea bakoitzaren mundu txiki hori oso polita iruditzen zait. Ez dakit zer esan. Esaten nuna ez, azkenean batzutan hasiera batean ez zaizuna erakargarria iruditzen, gero erakargarria egiten zaizu. Azken aldian aritu naiz Irutxuloko Hitzan idazten historiako kontuei buruz, atzera begiratu pixka bat eta historian barrena ez, argazki batetik abiatu edo datu batetatik eta ze atera daiteken hortikan ez, eta egia esan ez naiz historian aditua bat ere ez, baina ikasi ditut zenbait kontu kuriosoak eta oso gustoko aintzait, ez? Historiako istorio txoiek edo ezagutzea oso polita iruditu zait. Ez dakit. Guztetek azkenean egunero ari gela ikasten, ez? Nik azkenean esaten nuna ez, gogokoen dudan elkarrizketak egitea da eta asko ikasten da elkarrizketatik zalantzari gabe. Eta espero ez duzun gauza horiek ikertzen, ez? Baina hola momentu berezirik egia esan ez dakadatu gogoan. Beti eukidet buruan egia esan zerbait idaztea eta ezakit liburu kontsideratu daiteken nire lan hau, baina niretzako umetxo bat bezala izan zen. Eta azkenean behar nuen nolabaiteko bultzada edo arrazoiren bat hau egiteko, eta kontua izan zen 2015ko udan erabaki nula euskarako laugarren mailako titulu ateratzea, C2 izango litzakena ez, euskarako gorengo maila monumentu honetan. Eta horretarako ikastaro bat egin behar duzu, eta proiektua esaten diotena osatu behar duzu. Azkenean bakoitzak aukeratu behar du gogoko duen gai bat eta horren inguruan idatzi. Eta egia esan zalantza gutxi izan nun eta arraunlaria izanik eta 4-5 urteko esperientziarekin banuen ez, kuriositatea jakiteko emakume arraunlarien inguruan zer genekien zer ez eta nondik gentozen.
eta erabaki nuen horixe, nire gaia izatea emakumeak eta arrauna, eta ikertzen hastea. Eta egia da, berez, ia esan ez gogoratzen zenbat karaktere ziren lana osatzeko bidaltzeanak, baina bikoitza edo hirukoitza edo egin nuen azkenean ikertzen hasi interesatu eta irakasleak berak esan zian liburu bat idazten ari zera. Eta bueno, ez dakit liburu bat izango den, baina bueno, azkenean ikusten nuen gauza asko zeudela kontatzeko, informazio gutxi zegoela, baina bueno, azkenean elkarrizketatik jota eta aditu batekin eta besteakin hitz eginez, bueno, nahiko gustora gelditu nintzen egin nuenakin. Emakumeak eta arrauna hasi nintzenean idazten, nekienik bazeudela batelariak izeneko emakume batzuk, baina egon zirela ez, bere garaia, baina hori xenekin, hastapenetatik. Gaur egungo arrauna esan dezakegu ez, ezagutzen dutela arraunlaria izanik, baina orduan nire lana gehien bat izan zen ikerketa lan bat, atzera begirako bat ez, jakiteko arraunaren hasera nondik zetorren, eta arrantzale horietaz gain, lehenengo arraunlari emakumeak zeintzuk izan ziren gehiago jakiteko, eta azkenean lehenengo zatia edo esan daiteke dela horixe ez, behiratzea pixka eta arrauna kirol gisa nondik nola sortu zen ez, eta gero atal berezi bat eskaini nien batelariei eta beraien ezaugarriei badituekin hitz eginez. Hitz egin nuen Olga Macias izeneko EHUko irakasle batekin, eta asko lagundu zidan, justo momentu hartan Ontzi Museoan ere batzan erakusketa bat, emakumeak eta itsasoa izenekoa, eta bueno, gauza batzuk aipatzen ziren, Olga Macias honek lagundu zuen erakusketa antolatzen, eta bueno, berak zekina oso lagungarria egin zitzaidan. Bazan ere liburu bat, Bateleras de Pasajes izenekoa, eta Rosa Maria Kantin, okerretzen nago da idazlea. Eta bueno, hasieran saiatu nintzen beraren gana jotzen, gara azkenean Olgarekin hitz egin nuen, eta bueno, liburu hori ere irakurri nuen, gehiago zian datuak. Bueno, azkenean datu zehatzak ez daude ez, eta bueno, dena da pixkat idazle, garai bateko idazleek idatzi zutenaz imaginatzea. Eta horixe, eta gero bigarren zatirako inun gaurkotu pixka kontua eta gaur egun emakumeen arrauna zer dan eta zer ez da pixkat aipatu eta protagonista batzuekin hitz egin nuen. Egun arraunlariak dianak, izan direnak eta horixe, behaien nagotikan jasotzea azkenean. Orain arte, argitaratu zanean emakumeak eta arrauna, arraunaren inguruan mugitzen diren pertsona haiek edo arrauntzaleek bat baino gehiago esan zian, ez? Oso gustua irakurri zula eta interesgarria zitzaiola. Gero, kontrakoren bat ere jaso nuen egia esan, hutsuneak aipatuz, eta azkenean jende guztia zoriontsu edo pozik gelditzea zure lanakin zinezkoa da. Eta gero bestela egunerokoan bazakit, akatsak egunero egiten ditugu, ikasteko balio duten horiek ez, hoxe da ez. Azkenean egunero izea gauza desberdinetaz idazten, eta akatsak egitea ohiko ona da. Eta nik uste garrantzitsuna dela horietatik ikastea, eta ez frustratzea ez, halako ekintza askotan zerbait argitaratu, nola jarri nuen hau, nintzen kontuatuko datua gaizki edo, zeingo jo, katxa zuzentzeko daude, eta Ez, egia esan ez. Gustatuko litzaidak, egia esan beti dazkat buruan halako gauzak. Orain bukatu nunean emakumeak eta arrauna gogoan nuen webgune batera pasatzea, edo gustatuko litzaidak ez azkenean. Egindako lanaz gain, asko elkarrezketetan oinarritua zeuden eta iraungi egiten dira denboran zeharrez azkenean, eta gune eratzen jutea, datu gehiago saltzea, ezagit gaur egungo emaitzak, gustatuko litzaidak ez. Gehitzen jutea informazioa eta azkenean
hor gelditzeko ez eta aportazioa jasotzeko, baina bueno, momentuz oraintxe lasainago eta ez naiz ezer mugitzen hasi. Baina azkenean beti esan izan dut eta beti esango dut egin behar diala gauza interesgarriak euskeraz, ez euskerazko gauzak. Ez askotan euskeran erabilera bultzatzeko edo euskeraz hitz egin behar dela esateko, ez dakit. Iten dira gauzak euskerazkoak ez dianak interesgarriak egian, eta olako bultzada bat gaur egun interneten gainaz egunero ibiltzen ganean eta interesa egunean gauzak lortzeko oso interesgarria iruditzen zait azkenean eta balio dezala ez zabaltzeko egiten den lana eta jarraitu dezala.